Egunon denoi, berriro ere hemen elkartu gara kalitatea hezkuntzan sarearen jardunaldi hauei jarraipena emateko. Egunon, Nagore. Egunon, Ibon. Aizu, Nagore, gogoratzen alduzu zein zan gure hashtagak? Bai, noski, almohadilla KH jardunaldiak. Oso ondo, oso ondo. Esperientzi batzuk ezagutzeko aukera izango dugu. Gure sareko ikastetxe batzuen lan egiteko moduak zuei jakinarazi nahi dizkizuegu. Eta haien aurkezpena egiteko dagoeneko prest ditugu Lurde Zuriarte eta Kepa Portillo. Nahi duzuenean. Ikastetxetan praktika honen inguruan gogoetak egiten gabiltza eta pentsatu gendun komenigarria izango zala horretan dabiltzan ikastetxe batzuk ekartzea. Haiekin edo zuekin partekatzeko zertan gabiltzan. Hain zuzen ere, San Juan Herri, Allegiko San Juan Herri eskolako Joseba dugu, Lekeitioko Institutoko Sorkunde, eta Mogel Izasiko Eibarko Institutoko Bego. Eta hemendik, ba, Josu, Beasaingo Institutoko partaidea, Abadinoko Zelaietako Gema, daukagu gurekin, eta Lekeitioko Aurre eta Lehen Hezkuntzako Xabier. Eta, bueno, ba, besterik gabe, hasiko gara apurbet normalean, egiten dugun lanari buruzuei kontatzen, ezta? Eta segurazki hemen gurekin partaideak dituguna gaur ja ez dute gogoratuko edo ez dute oso pilpilean izango bere momentuan bezala, aspaldiko gauza izango da beraientzat pentsatzea, bueno, gu ikaskooperatibaren inguruan hasi ginenean zergaitik hasi ginen honekin edo bi irakasle gela barruan sartzea saio batean gauza arrunta bihurtu da beraientzat, ezta? Orduan gustatuko litzaiguke zuek apur bat kontatzea zeintzuk izan ziren hasiera hoiek, ezta? Zergaitik hasi zineten esperientzia hauek aurrera eramaten gaur egun guzti sistematizatuta dituzuenak zuen ikastetxetan. Bai. Gu gure kasuan, ba, kalitate proiektuko lehen fasean geundela, lehen fase honen egiteko bat zan ikastetxeko proiektu estrategikoa egitea. Eta proiektu estrategiko horretan ildo estrategiko batzuk markatu behar ziren. Eta gu markatu genuen ildo estrategiko bat metodologiarena zen. Orduan metodologia lantzeko ikasturtea iritsi zenean, ba, berritzegunerekin jarri ginen harremanetan eta berak, gure erreferentea zenak, garaiko berrikuntza pedagogiko eta metodologiko bezala ikaskuntza kooperatiboa aurkeztu zigun. Orduan, berari eskatu nion, ba, klaustuari ba, horren inguruko edo alde teoriko bat jasotzea be interesgarria izango zela gure ustez. Eta etorri zenean, ba, konbentzitu baginen ere, gelditu ginen, ezin genuela gelditu bere alde teorikoarekin bakarrik. Eta orduan, pentsatu genuen behar genuela baita ere alde praktiko baten berri izan. Eta horretarako ikaskuntza kooperatiboan bide bat egina zuen ikastetxe batekin harremanetan jarri ginen, beraiek gelan nola lantzen zituzten, nola lantzen zuten metodologia hau. Hori entzun da gero, hausnarketa asko egin ondoren, zeren badakizue, edozein proiektu berri ikastetxean implantatzeak bere zailtasunak dituela, denak ez direlako agian konbentzituak izaten, pentsatu genuen, gure hasiera, ba, tren geltoki batetik, tren bat ateratzen den heinean, eran planifikatu behar genuela. Nolabait ere, behar zela ikaskuntza kooperatibo gurdi honetatik tirako zuen, ardudadun batzu behar genituela. Orduan, sortea izan genuen zeren, bigarren zikloko irakaslea zena, bazuen nolabait ere aparteko sinismenik edo interesik metodologia honetan. Orduan, pentsatu genuen, berak izango zela, ikaskuntza kooperatiboko arduraduna petearekin batera, eta bera bigarren zikloko irakaslea izanik, bigarrengo ziklo hori izango zela gure esperimentu gela. Apur bat, hasiera... Hasiera emateko, eta hor uste eta esmatu genuela, beste irakasleengan lasaitasun bat ematen zuelako non metodologia honetaz gubaino gehiago zekien irakasle bat ondoko gelak
genuelako eta ez berritzegunean. Ordon, funtzionatzeko era izaten zan, beraiek, peteak eta irakasle honek, mintegian parte hartzen zutenez, horretarako aurre ikusitako pedagogia batzordetan, beraiek mintegian jasotzen zuten informazioa, lantzen zituzten egiturak gelan landu ondoren, beste klaustokide guztiei, azaltzen zizkiguten guk, pixkanaka, martxan horretan hartzeko. Hori izan zen, funtzionatzeko era. Bai, oso ondo. Baten batek agian hasi izan honetan, ebaluazio baten ondoren, ikastetxean egindako edo auditoriaren bat, edo pasatutako ebaluaziorako formularioren bat, ero zeo zer? Egira, gure kasuan, gu betidanik DBH-en ari garela, proiektuekin lan egin dugu. Eta arlo horretan proiektuekin ari ginen, baina beti gelditzen zen, zalantza bat. Eta praktika honaren ebaluazio, azterketa eta osnarketa bat egin ostean, ari ginen, biltzan, ezagutzen genuen pixkatxo bat, ikasketa kooperatiboa, nola lan egin, ze posibilitate eta bat. Eta une momentu batean, bueno, formakuntza saio batzuk zeuden, eta izan genuen parada Pere Pujolas ezagutzeko. Eta haren hitzaldi ostean, bazeuden elkarlanerako teknikak. Naiz eta guk elkarlanean egin eta taldeka lan egin, elkar lan egiten ikasteko teknikak zeuden. Eta horrek nolabait, bueno, gure ondoari ginen horretan laguntza bat eman zigun. Zergatik. Era horretan ikasle guztien gana iristeko aukera ematen digulako. Ikasle guztien gaitasunetara. Nolabait, denek dute zerbait emateko eta denok daukagu zerbait hartzeko. Orduan, teknika ezberdinak erabiliz eta teknika horiek ikasiz, bi helburu orokor, ez? Alde batetik, ikasten ikasi, eta nire ikasketa prozesuan aurrera egin, eta bestalde, elkarri laguntzen, elkarlanean ikasi. Eta, bueno, hortan, hor Pere Pujolasek konbentzitu gintu, eta ikasten ari gara, eta, berak esan duen bezala ez, praktikan jarri behar gendun, ikasten ari ginen hortan, eta, iaz, ausartu ginen, eta hortan, pixkatxo bat hobeto hortan ari gara. Zuek berriz, Gemma eta Sorkunde, hauek bi ikastetxe hauek ikaskuntza kooperatiboaren inguruan aritzen dira. Zuek berriz, ja denbora darama zue bi irakasle sartzen hainbat saiotan. Nondik sartu zen hori edo, zelan egin zenuten gogoeta hori? Bai, begira, guk bi irakasle dela barroko jardunaren astapena gogoratu behar baditugu, zortzi bat ikasturte egin behar dugu atzerantz, ezta? Garai hartan, PIE proiekturako gizabaliabideak edo irakasleak eskatu genituenean, PIE proiektua da lehenengo eta bigarren DBH-ko ikasleentzako proiektua zailtasuna dituztenak, eta horri laguntzeko irakasleak eskatu genituenean, nolabait hori antolatu beharrean aurkitu ginen ikastetxean. Ezken egien ondik jo, eta bueno, pentsatu genuen, matematika eta naturako saio guztietan, zailtasuna zituzten pieko ikasle horiek, gelatik atera eta arlo zientifikoko irakasle batekin landuko zutela arlo horiek, irakasgai horiek, gelatik kanpo. Eta gauza berdina, euskara eta gaztelerako irakasgaietan saio guztiak, gelatik kanpo egingo zutela, beste irakasle batekin. Horrela planteatu genuen, baina konturatu ginen arazo batzu sortzen zirela, guri zitzaizkiguna gustatzen, ez da? Arazo horren artean zegoen, gatazkak eta sortzen zirela, ez da? Egoera batzuk desatxeginak eta igual, konfliktoiek, igual kontraesana badabe, gela txikian zeudenean, kopuru txikiagoan, areagotu egiten ziren, gehiago ziren, gela barruan talde handia zeudenean baino.
konturatuko zareten ezain beste ordu dira, ez da gelatik kanpo egiten zituztenak. Orduan eguneroko antolamenduan be horrek eskatzen zuen gelatik sartu eta irten egin behar zirela. Orduan edo materiala astu zutelako, edo komunera joan da berandu zebiltzalako, edo ba, bueno, oztopatzen zuten alde batetik bai euren gelatxoa eta baita gela handia ere, bai, eta orduan lan erritmo konstante baten aritzea zaila izaten zan guretzat, bai. Zer gertatzen zan, bestalde konturatu ginen baita, gela txiki horretan, euren artean talde txikitxo bazen, nahiko homogeneoa eta zailtasuna zituzten, da igual esan aldugu antzeko zaugarriak, ez da? Baina gero guk sentitzen genuen, euren artean ez egola eredu positiborik, ez egola eredu edo figura indartzurik, batalde horri tiraka egiteko eta gogoa jartzeko. Eta nola ez, ba, planteamendu honetan desberdinketa begibistakoa zan, ez da, nabarmen, orduan ja horrazi ziren baita etiketatuak izaten ikasle honek. Bai? Eta bestalde geneukan, ba, gela barruan gertatzen zena, ze hau da, gela batzut, osa saio batzutan gelatik kanpo, baina gela barruan zeudenean beste irakasgaietan, ba, ingelesa edo gizarte edo teknologia, talde handian landu behar zuten momentuan be, ikusten genuen ba, gutxi egiten zutela, eta irakasleak ba, borondate onarekin ba, zerbait ezberdina planteatzen bazien edo ba, moldatua edo ba, ez zuten ez da ezberdintze hori onartzen. Eta beste oztopo potolo bat ikasturte bukaeran topatzen genuen, ez da, ebalatzeko orduan. Oda, askotan irakaslegoa gu geu ere ez ginen ados jartzen ikasle honek kalifikatzeko orduan. Eta ikasle honentzako jarritako ba, minimoak ez ziren onartuak izaten. Orduan ba, guzti honek konturatzen ginen, ba, bueno, ba, guk antolatutako era, ba, zela praktika hon bat, ez da. Eta jakin genuen, ezagutu genuen, ba, hor Mungiako ikastetxea ja, gure aurretik zebilela, aurrera pausuak eman daia. Eta eurekin informazio saio batzuk egin genituen, zebila, ba, zeukaten bi irakasle gela barruan martxan, ez da, praktika hori. Eurekin formazio saio batzuk egin, hausnarketa egin, eta ba, iruzpala urte edo, aguantatu edo egon baginen be, beste planteamendu horrekin, ba, pentsatu genuen, ba, bira oso bat ematea planteamendu. Grabak izanuten aldatzea guztiz. Esan genuen, bueno, ba, ikasle guztiak gela barruan mantenduko ditugu. Eta gure ikastetxean dauden ba, giza baliabide irakasle gehienak, ba, gela barrurako antolatuko ditugu. Eta holan izan zen, ba, zelan topatu ginen gu bi irakasle gela barruan elkarlanean. Mungiko ikastetxea esaten duzunean, zuek bai. Instituto bat zeretene, suposatzen dut Mungiko institutoa izango zara zuen erreferentea. Hori da, bai. Germa, haiek legetion PIE proiektuari eman zioten buelta nola baite, hori izan zen beraien oinarria, zeuden gustora, eta buelta eman zioten. Zuek nondik abiatu zineten? Bueno, premiak... Badatoz, gelan ikusten dituzu hainbat eratako ikasleak aurki ditzakegula, eta sorkundek esan dagoen moduan, hainbat gauzatan ados gatoz, ez da? Eta ikusten genuen bentaja bat, bigarren irakasle hori gelan sartzea lagungarria zalako, ez da? Baina, uste dut, azpimarratu behar dela, laguntza hori ematea, bigarren irakasle hori gelan sartzea irizpide batzun arabera finkatu behar dela, hori ezinbestekoa da, ez da? Eta horiek, lehentasun horiek topatu egin behar dira. Orduan, irizpideak modu askotakoak izan leik ez, gela baten aurki dezakegu edo ikasle kopuru kopuru handia dalako, zikloko adin desberdinetako ikasleak aurki ditzakegu, hezkuntza premia berezitakoak, euskal hezkuntza sistemara berandu etorritako ikasleak, nortasun eta harreman arazoak dituztenak, bueno, modu askotako ikasleak ditugu gure artean, ez da? Orduan, lehentasunak finkatzea importantea da, guzti horiei erantzun egoki bat emon ahal izateko. Gure eskolan ikasturtea amaieran
ikasketa burua konsultorearekin batera premia hoien azterketa egiten dabie eta horren arabera ordutegiak antolatu egiten dira. Askotan ere gauza guztiei ezin diegulako erantzun, ez? Ditugun baliabideak direnak dira. Mugatuta dauz, ezta? Baina uste dugu garrantzizkoa dela bertan emotea, ezta? Lehen sorkundek esan dago moduan, gelatik ateratzen ditugunean ikasleak badirudi desberdintasunak markatu egiten direla, ezta? Areagotu egiten dira. Ostera, gela barruan lan eginez, ba, lehundu egiten da, ezta? Eta inklusibidade ikuspegi batetik, ba, iruditzen zaigun modu egoki badala anistasun horri erantzuna emoteko. Nik zuk aipatutakoari gehitzeko esango nuke, bueno, zuek alegin gauza bera egingo duzue, taldekatze problema, taldekatzea izaten dela, ez? Nolabait esaten badugu, ikasleak taldean lan egin behar duela, eta esan dugu alde batetik arazoa homogeneoak eta lider batez egotea, ikasketa kooperatiboak laguntzen dizuna da, edo pixkatxo bat, nahiz eta epe luze bat behar dezun horretarako, ikasleak ezagutzen, hau da, talde kohesio bat lortzen. Eta orduan, bi eratako taldeekin lan egingo genuke. Alde batetik oinarrizko talde bat, ero talde heterogeneoa izaten dena, non neska mutila, gaitasunak, kompetentziak, eman, ez eman, aleginak ustartuko ditugun, eta beste lan mota batzuk egiteko, bakoitzaren gaitasunaren arabera ere, ba, lan homogeneoak, ez? Talde homogeneoak, ba, bueno, ba, maiakatutako taldeak, ba, ahalmen gutxiago daukat, eskakizun txikitsuago emango izut, ahalmen handiago daukazu, eskakizun handiago emango izu, ez? Eta gero hori gure taldeetara eramango dugu. Pentsatzen dut hori ere importantea dela. Ondo iruditzen bazaizue, hitz egiten ari gara, gelatan egiten duzuen ari buruz, eta igual komenigarria izango zen ikustea zelan egiten duzuen gelan. Ez? Posible bada, bideotxu bat jarriko dugu, eta bideo horretan ikusiko dugu nola lan egiten duten irakasle hauek. Epe luzerako lan bat, bigarren ebaluazioan eman zitzaiena, abenduaren hasieran, eta elkarri eraginezko novela bat prestatu behar dute. Taldeka daude, launako taldeak dira, salbuespen bat, bostekoa, torri berri dugun Fatimetu, aukeratzeko eman izkien bost liburu, bost talde, eta eredu hortako nolabait tripak atera bat zituzten, mamia atera, ikusteko zer zegoen haren barnean. Behin azterketa egin da gero, ba, liburuaren nolabaiteko mapa egin zuten, eta ondoren beraiek egin behar zuten beraien mapa. Bai, bueno, ikaskuntza kooperatiboan badaude hainbat egitura erabilgarriak, baina claro, guia mugatzen gara eta batez ere gaur grabaketarako errexenetara, ez? Pixka bat, orduan irakurketa partekatua egiten dugu, beti irakurtzen den bakoitzean, beti besteak adierazi behar du, zer esan duen, eta zerbait usten badu urrengoak osatu, hori beti, ja, gelditu da erabat finkatuta irakurketa guztientzako. Eta gero hainbat ariketa, ba, gehien erabiltzen ditugu, edo arkatzak erdira, edo horri birakorra, edo horiek erresena dialako. Ingurunen erabiltzen ditut baita ere bat taldeka gaia prestatu eta ez da puzle bat, baina bai puzle izenekoa bat. Talde bakoitzak zati bat prestatu eta gero besteia saldu eta horrelako zeak badaude. Beste bate nahiko erresa edo izango litzakena da bat bi hiru egitura, baina nahi hiruko taldekin etzai gustatzen nola gelditzen da. Lauko taldentzat ona da, baina bestela gelditzen da bat hiru, nahiko motxa edo pausu hori. Ze bakoitzari nolabait eskatzen zaio berak alduena,
eta ezin duen hortan, badu konfiantza aldamenekoak eskuba botako diona, eta erakutsiko diona edo lagunduko diona aurrera egiten. Baita ere norberanen mugak ere. Bai, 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 onartuz eta errespetatuz, bai, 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 bai. Premia denean. Premia. Denetan horrela. Hau da, beste guztien hola baita uren artean konpontzen saiatzen dira. Eta ia zalantza baldima da, bai eskatzen dute laguntza. Inolako arazo gabe eta edo zeinek. Zer egin dezakedan edo nori eskadiezaiokedan laguntza. Eta hor, momentu batzutan ikusten da talde batetik, beste talde batetara mugitzen direla. Bada, bueno, bada, kite honek lagundi izake, edo nun eman ez dakiz zer, orduan arazorik gabe. Jartzen dute, beti ere jartzen dituzu nolabaitek bi planoak, ez? Euren akatsa eta ez diezu inoiz, ere, bueno, ni behintzat saiatzen naiz ez ezaten gaizki egin duzu. Baizik eta, bueno, hobetu daiteke. Hau hemen horrela bai, baina zer egiten zaizu, honela egingo bagenu, horrela esango bazenu. Orduan, gaizki edo hobetu behar dugu ezberdina da. Normal hartzen duela. Gauz batzutan ba egiten du, igual ez dute ja hain ohituta daude edo presaka edo ez dakiz ere ez dute arkatza erdian uzten. Baina adosten dute eta igual fisikoki ez dituzte pausuak behar bezala ematen, baina ohituta daude eta normalean taldeko lana eskatu egiten dute. Osea, esaten badetzen ba ez ariketa hau bakarka egin behar da. Jo. Nik uste gustora itzen diala, eta emaitzak ere, bueno, nik zehatzen ditu danak, ne oso gustora nago emaitzakin. Da, bueno, eureak joan den urtean hasi zirela honekin, eta guk ez daukagu euskarako kuadernorik. Gure kuadernoa Doxero, orain Drive-a da. Eta lan honen nolabaiteko azken ekoizpenaren nola hori motivazio edo zergatikan ondo egin, ero hobetu, ero saiatu edo, bueno, ba, publikoa izango dela. Alde batetikan esku inprimakia izango dute, beraiek, eta horretarako erabiliko dugu publisher programa, baina gero kalameo erabiliko dugu nolabait ekoizpen hori ikastetxeko web horrira igotzeko. Egiten dituzu dinamika batzuk ikusteko taldea nola moldatzen den eta zeintzu dian ez gehien adakienak edo edukin aldetik hobeto daudenak, baizik zeintzu dian laguntza emateko zerio daudenak. Prez daudenak, hori da. Hori da, eta gero beste aldetik dauzkatzu laguntza behar dutenak nahi eta nahi ez. Orduan, bi punta horiek eta gero erdikoak bi. Egiten dugu gela edo ikasleak hiru zatitan banatzen ditugu. Onak, laguntza emateko onak, laguntza behar dutenak eta erdiko. Kurrikularki onak baino, laguntza emateko gaitasun handiena edo prestatasun gehiena dutenak. Hori da, hori da. Bai, jarrera ere ez, eskotan iniziatiba. Talde horiek saiatzen zarete banatzen talde guztietan. Hori da, ba, talde heterogeneoa gelditu dadin. Ba, talde batetik, ba, gaitasun, bueno, laguntza emateko gaitasun handiena duena, laguntza jasotzeko behar gehiena duena, eta gero tarteko bat edo bi. Hirukoa balin bada. Bigarren plano batean gelditzen dela, irakaslearen papera bideratzailea, laguntzailea dela, haiek bihurtzen dira protagonistak. Begira, gauza batzuetan teknologia berrietan eta traste berriekin gu baino gehiago dira. Ausartago dira, beldurrik ez diote, eta sarri askotan programa batean arazoren bat baldin badakazu edo saia, ez dakite, saiatu eta beldurrez, beraiek inolako beldurrik gabe. Irakaskuntza munduan, a ber, gu badakigu argi zer irakatsi behar dugun. Bidea da agian planoz aldatu dena, ez? Argi eta garbi adierazten diegu zer egiten duten, eta eginez ikasten dute. Beraz ez dute azalpen bat eman bartzaie, azalpenak ba, itz laus eta pausoka, urratxez urratx, baina gero beraiek dira euren ikasketa prozesuaren jabe.
Ez, bakarkako lanare egiten da, zainzuke ez daudela denbora guztian kooperatiboki lan egiten. Dia, momentu batzuk edo zea batzuk, ingurune adibidez, bai beti. Matematika badia gauza bakarrik egiten dituztena, bakarkako lana, bai, eta gaztelania, depende. Honekin. Bai, posik eta gainera eurak ere oso garbi dute. A ber, badakite gelan danak ez dutela maila berdina, baina batero bat saiatzen bada topian onartzen dute, osea, zinez baina lana izan da bikaina bera gehiago ezin du, ba esan dezagun ba oso ondo. Orduan lana egin du, hobetu du, zekiena baino gehiago daki orain. Bueno, bai ezta, bete dugu gure helburua. Orduan kitxo. Ez, badakite euren lanak nolabaiteko etorkizun da daukatela, ez? Ez dira lagelitzuko patrikan edo ez dira gelituko kuadernoan. Kaleratu egingo dira, jendeak irakurriko ditu, besteek ikusiko dute, eta orduan argita garbi izaten zaie. Bai, beti. Zertarako bat ere beti, beti dute, egiten duten lan guztiak dute zertarako bat. Orduan horrek ematen dio balio handia eurentzat, garrantzia handia, eta eurak erabakitzen dute zer egin. Ni jartzen diet, nola egin eta noizko egin. Baina zer eta zer moduz iritziak ematen zaie, baina gero nola baiteko eurak aukeratzen dute, esan dezagun, eskenatokia eurak egiten dute, ez? Ba, zer nolakoa nahi dudan, zer nola ipini behar dudan, beraz, ni bakarrekan ematen diet, hola, aholku batzu. Bai, nik uste horrela naiz eta igual lan volumen gutxiago egin ikasi edo hobeto barneratzen dituela zen. Igual ba bai, biderketa baino beraiek esaten badute, hitz egiten badute, hitzetan jartzen badute zergatik egiten duten biderketa hori, ba hor gelditzen da. Bost biderketa egin da baino gehiago nik uste. Eta mekanikoki egiten dute askok, ba azkarra dienak igual, biderketa horrein inda fuera. Eta horrek ez du balio berdina niretzat. Bestela nik uste gehiago barneratzen dutela edukina. Ematen duzu exposizio detela egiten zaren? Nik gustora nago. Eta ikasleak kanpotik ikusita ematen du ere? Bai. Lasai eta zoriontzu direla klasean. Bai, nik uste gustora daudela eta talde giro ona dagoela. Esanguratsuak izan dira, eta Bego komentatu duenarekin lotuta, taldeen eraketan homogeneidadia eta heterogeneidadia era lortu behar dugula, ezta mota guztietako ikasleak izatea. Nik galdetu nahi izango nizuke, antolaketa fizikoak ere badu zerrikusirik antolaketa horretan, norbaita nomeatzen da? Bai, hor, guan ikusi berria duen bideoan, gure laugarren mailakoa zan, eta talde ikalana egiten da. Zergatik, ba, ikaskuntza kooperatiboaren filosofia inzutzeren ere delako kooperatzen ikastea eta kooperatuz ikastea. Beraz, ikasleen arteko integrazioa behar beharrezkoa da. Eta horrek eskatzen du talde lanean lana egin behar dela. Pixka bat argitzearen, ba, bideoan oso garbi gelditu ez delako, guk hor landu ditugu bi jarduera, bata da gutuna eta bestalde buruketak. Gutuna lantzeko bi egitura erabili dira, irakurketa partekatua eta horri birakorra, eta buruketa lantzeko berriz beste bi, irakurketa partekatua eta arkatzak erdira. Orduan, hor 18 ikasle zeuden eta taldeak dira hiru talde lau partaidekoak eta beste bi talde hiru partaidekoak. Eta lehen aipatu dudan bezala, ba hori behar beharrezkoa da talde lanean egitea
beraien arteko interakzioa ba hori delako ikaskuntza kooperatiboaren oinarria. Eta antolaketa fisiko horretan, Joseba, irakaslearen papera bere berezia da. Ose, horri ikusten dugu, ez dala era tradizional batean, esango genuk, ez da irakasleak esplikatzen du, eta bai. Ikasleak entzun, baizik eta hor mugimendua dago, geletan. Bai, nik esango nuke, irakaslearen papera aldatzen dela prozesua sistem, edo metodologia sistematizatzen duen dijuan eran, ez? Nik esango nuke hasiera batean, irakasleak azalpenak ematen ditu, landu behar diren egiturak, pauso eta jarraibide zehatzak dituelako ordun. Jarraibide eta pauso horiek azaldu behar zaizki ikaslei. Baina, gero, azalpenak ematen dituen irakasle izatetik dinamizatzaile izateko papera hartzera pasatzen da, hain zuzen ere, ba, pauso horiek, pauso jarraitzen direla, bermatu behar duelako. Ez azalpenak eman bakarrik, baizik eta bermatu pausoiek, pauso jarraitzen dituztela. Baina behin egitura horiek errepikatuz eta sistematizatuz duan eran, ikasleek barneratzen dituzte, eta ja, irakaslearen papera dinamizatzailetik behatzaile izatera pasatzen dela esango nuke. Eta nik nire adibide bat jarriko nuke. Ni musikako irakaslea naiz, eta orain bideotxoan ikusi dugun maila, nik aukeratzen badut egitura bat, adibidez, arkatzak erdira, egitura hori lantzeko jarduera egoki bat aurkitu beharret. Baina, ben jarduera egoki hori aurkitu ondoren, nire laugarren mailakoa esaten dut, bueno, zuek egin, gelan erabiltzen dituzuen taldeak, eta nik jarduera zabaltzen diet, esaten diet. Bueno, jarduera landuko dugu arkatzak erdira, egituraren bidez, eta ja ez dute inungo azalpenik behar. Beraiek ja barneratua duelako egitura hori, eta nire papera guela horretan behatzailearena izango litzateke. Beraz, Joseba, esan dezakegu, hemen protagonistak ikasleak direla. Bai, erabat. Irakaslea, ez dute esango nire bigarren plano batean gelditzen dela, baina bera dan, zuk esan duzu moduan, bideratzailea, laguntzailea, behatzailea da, gelan dagoen beste baliabide bat, baina protagonistak ikasleak izan behar dira. Erabat. Baita ere, bideoan, eta ez lehen hezkuntzako kasuan, baizik eta bigarren hezkuntzakoan, ordenagailuak ikusi dituguan mailan, eta ikastetxetan teknologia berriak beti dituguan prestakuntza, ekintzetan, formazio saiotan, berriak ez dakiz ergetik esaten dugun, urteak daramatzatelako ja gurekin, baina bueno, mantenduko dugu izen hori, teknologia berriak. Ze garrantzia ematen diozu zuekan? Bueno, guk momentu honetan, eta buru hauste bat, urrengo ikasturteetarako, ikasle hauek 2.0 hasi ziren, eta daramate bi urte, ordenagailuarekin lan egiten. Ordenagailua da guretzat talde horrentzat, hori bigarren mailako talde bazan, DBH-ko bigarren maila bat, eta elkarrera eginezko novela bateko izten ari ziren, bukaerak. Ordenagailua da gure euskarri fizikoa, eta da beraien kuadernoa. Guk ez dakagu paperik, ez dugu erabiltzen papera euskarri bezala, Drive eta Doxa egiten dugu, eta orduan lan guztiak egoten dira nolabait digitalizatuak. Eta helburua, azken helburua ere, euren lanak nolabait kaleratzea da. Hau da, ez dut egiten duten lana egiteagatikan eta irakasleak esaten dielako, ez? Gero nolabait lan horrek, fritu batzuk, emaitza batzuk izango ditu, kaleratua izango da, eta jendeak ikus, irakur, eta boska ezakete, segun eta zein ariketa egiten dugun. Euren kuadernoa hori da. Eta teknologia berriak esaten duzunean, guretzat batzuetan bai dira berriak. Beti ezagutzen duzulako, edo programa berriren bat, edo hau egiteko aukera berri bat, edo zerbait egiteko. Eta norberak bideratzaile bezala, esaten duzu, programa hau dago, egon daiteke, ondo legoke hemen ateratzea, frogatuko deu, eta helbidea, tarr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 r
hortan aritzea. Eta beak esan duen bezala, teknika bat eman, estrategiak bat eman, eta esan, bueno, ba, gaur irakurketa partekatuarekin, edo gaur arkatza zerdirarekin, ero hiru minutuko atxeren aldia, eta ia, eurak badakite zer egin behar duten. Izen berdinak erabiltzen ari zer, eta bai. Arkatzak erdira, hori birakaria, beraz, eta ikusi dugu bigarren zikloko ikastetxe batean, edo talde batean, eta bai. Bigarren hezkuntzako batean. Beraz, esan dezakegu, teknika berdinak aplika daitezke, baliagarriak dira. Bueltatzen apur bat lehen komentatu dugun bi irakasle gela barrura sartzearena, zuk Zorkunde komentatu dituzu hau erabakitzen dutenean egitea, hainbat arrazoi azaldu dituzu, arazoak zirela, ezta? Ze onurak edo ze abantailak ikusi dizkiozue lan egiteko modu horri? Bi irakasle gelan sartzean zer suposatu du, ze hobekuntzak suposatu ditu ikasleen kompetentzien bere ganatze prozesu horretan, eta zuen lanean baita ere, zuek irakasle gisa, ez da? Bai. Bo, ni lehen aipatu ditut hainbat aspektu, ba, ez eskor, ez da, gaur egun, ba, gure praktika honekin, ba, saiestu ditugunak nola bait, ez da? Ez dut esango nik dena konpondu denik eta zoragarria denik, ez da, baina, ba, lehenengo aipatu dudan aspektu negatiboa zen gatazkena eta intzidentziena, ez da, horiek, gutxitu dira, baina bueno, izugarri, ez da, ikasturte bukaeran, badakizu intzidentzia beti erregistratzen dira, eta ikasturte bukaeran euren kontaketa egiten dugunean, ikusten dugu bazelan, ba, garai hartatik, non ikaslea kanpora ateratzen genituen gaur egunera, ba, hor, hobekuntza handia eduki dugula, ez da. Gero, ba, ebitatu dugun beste gatazka bada, sartu irteera hoiena, ez da, ja ikasle guztiak gela barruan dagoz, irakaslearekin, orduan ez dago erritmo mosketarik eta ba, irakaslea markatu dezake lan erritmoa. Bai? Eta uste dugu, ziur dakigu gainera, ba, ikaslek talde handiago batean eredugarria diren ikasleak topatzen dituztela, bai? Eta hola euren arteko lana zein harremanak aberatzgarriagoa dira talde handian, bai. Eta, bueno, ba, ikusten da baita gela barruan itxita, bai, ba, etiketak desagertu direla, bai, desberdintasuna nola bai, igual ez egin guztiz desagertuko, baina jemak esan duena, leundu dira ez da, bai, gela neureku gogoratzen baduzu, gure abia puntua zen PIE proiektua, horti sortu zen bi irakasle gela barruan antolatzaren jarduna ez da. Gaur egun be, bueno, PIE proiektu horrek bere siglak, erdarazko siglak aldatu eta PRE proiektua da ez da. Gaur egun be PRE-eko ikasleak baditugu eta gela barruan daude. Parkatu baina, bai? Azalduko diguzu PRE zer esan nahi duen, zemen igual pentsatzen gu nahi du nik bigarren hezkuntzako ikastetxeen irakasleek ondo ulertuko dutela igual lehen hezkuntzakoek ezain beste, aurre hezkuntzakoek, ezebez. Komeni garria izango litzatek esplikatzea. Bai. PRE dira erderazko siglak, ez da, eta dira proiektu de refuerzo edukatibo espezifiko. Orduan dira lehen aipatutako berdina, lehenengo eta bigarren DBH-en dauden ikaslea, zailtasuna dituzten ikaslean nolabaiteko atzerapena duten ikaslei, ba, bueno, euren hezkuntza bidean, ba, arrakastarako bide horretan laguntzen dien bateko. Proiektu bat da, eta giza baliabideak irakasleak esleitzen da bezen proiektua. Bai. Beraz, zuek pentsatzen duzu ikasleak hor atendiduagoak sentitzen direla. Hori da, bai, gukela barruan ditugu dena. Anistazunari bai, erantzuten. Hori da, bai. Eta PREN, eta nik uste dut Europa askotan ez dakiten nor dagoen PREN, nor dagoen norrez, bai, hori tapatuta gelditzen da, ezta. Egia da noizean behin, ba, bueno, ba, zertxo bai desberdin planteatzen diegunean edo, ba, bueno, igual lasienak kezka bat azaltzen dute, eta hau zer gaitik, eta, bueno, baina azaltzen diozu, ba, gauza berdina, beste era batean formulatua dela, ez da? Eta lasai gelditzen dira, ulertzen dute, eta hori. Eta beste aurrera pauso importante bat guretza da ebaluazioarena. Bai, kontutan hartu behar dugu orain, irakasle bakarrak duela ikasle denen ardura. Orduan, ba, irakasle horren jartzen ditu ikasle guztietarako ebaluazio irizpideak. Berak ezartzen ditu minimoak, badakin hor noraino heldu den, eta hor, ba, bigarren irakaslearen ikuspegia be, ba, gehitzen da ebaluatzeko orduan, eta inork ez du zalantzan jartzen ebaluazio hori.
Orduan, ba, bueno, nik uste dut, esan aldoguna dela, ba, gela barruan mantenituta, baina ditugula ikasle guztiak zeregin batekin. Eta bi irakasle gela barruan egote horren laguntzen duela zeregin horri horren jarraipena egiten. Eta ikasle denak, ba, guri gustatzen zaigun itzeraltzea da, ba, ikasle denak atendituta ditugula gelan esan aldugula. Bueno, saiatuko gara beste bideotxo bat ikusten, ia honetan zuerte gehi daukagun audioarekin eta hobeto entzuten dugun, bai? Ote, horrela ikutxea, bai? Nik uste dut asko albiratzen dugu, bai, errezagoa da, sistema tradizional baten baino, bueno, askoz, bai. Errezagoa da, ze bakotxa dau bere kontestuen, dau bere lana egiten, aparteko lana, eta orduan errezten dau gubion arteko bai. Mugimendue, eta euren gana eta gure jarrai, urbiltzie, bai. Errezagoa. Bai, errezu bai. Egiten errezu, dugu, bai. Ola, espazio edo, minigaren bezala, eh? Espazio edo nolabait banan-banan bakoitzaren gana urbiltzeko. Urbiltzeko. Vale, ba, gitaldea eta zin. Barruan zer egiten dugun, ba, bueno, ba, gela barruan saiatzen gara igual, ba, eurari bastakit, ba, laguntzen. Ba, laguntzen, ba, zalantzak argitzen, gaian aurrera egiten. Bai, taldea pizkatxua dinamizatzen. Dinamizatzen, hori da. Bai, izaskunek, ba, aurreko saioetan bera egon, da bera egoten da saio guztietan, eta ni sartzen naiz, ba, astean behin bakarrik. Orduan, ba, berapen niri kokatzen laguntzeko, ba, lehenengo egiten du pizkatxo bat aurreko egunetan edo egunean zer egin duen laburpena, pero ba, teknologi berriei esker ba horre pizarran arbel taktilean jartzen dugu egin beharrekoa eta bueno ba ja taldetan taldea finkoa dira ebaluazioka eta taldetan banatuta gero ba taldez talde aritzen gara. Momentuan behar dauenak, bai. Bai, batzuetan txalotu, beste batzuetan markatu gaizki dabilela, beste batzuetan zuzendu. Zenbait momentutan ailik ere egin dezakete laguntza modukoa izango benitzatzen bai, zuen bai, interbentzioa? Bai, zirikatu egiten duzu, aber, esai duzu bigarren mailako bati, aber, zek eskaduzu. Eskatu duzu laguntza. Eta erakutsi behar zaie laguntza hori bebai eskatzen. Mm-hmm. Nik argi gehiago esango neuke ez da, normalien euren artien elkarri galdetzen dotzie, bai. Gehiago igual jotzen da biegu gana zuzentzerakoen. Hori da, bai, normalian, baina lehenengo normalien bestian gana jotzen da biegu. Hor laguntza bai, gehiago laguntza, bai. Behar dute, haiek ere bai. Baloratzen dute hori zuen bai. Eskuetan gelditzen bai. Dekauza bat ala. Nire ardura nagusia izaten da talde guztiak lanean egotea. Osea, eta taldeko partaide guztiak lan egitea. Osea, hori izaten da nire ardurarik nagusiena. Orduan, ba, pizka bat bion lana da hori ze, pizka bat taldei tiratzea. A ber, zer egin duzue, nundi zoiaze, zer, bueno, orain autokatze zaizue, bueno, pizka bat alde horretan. Eta gero mugitzen gara indistintamente, osea, hau doia, ba, berak nahi duen taldera, ba, sarritan eura deitzen digut eta hau zer, bai. Gero igual ni pasatzka, ni naizen ez arloko irakasle arduraduna. Bai. Ba, ni pizka bat nahi izaten dut kontrolatu, ba, talde guztiak bebai, ba, behin gutxienez, pizka bat kontrolatu, ia zelan dabizen talde guztiak, eta bueno. Ba, baina... Nire lasaiago nago berat danetatik pasatzen bada ziurtatu, benetan bere arloan, ba, nahi duena handagoela idatzita edo landu dutela, ba, hori egitearekin. Bai. Bai. Dana denetarik, ez da? Bai. Da rotazio natural moduko badagoela, irakasleak egon behar dala guztietatik.
Guztietatik. Guztietatik. Ba, irakaslea da mugitzen da. Hori da. Osa, begiratu behar duzu eta behatu behar duzu, ia bertzoko guztietan. Haiek mugitzen dira era naturalean, baina adinak eskatzen duen lotuta. Hori da. Eta koordinazio, aurre koordinazio bat izan baldin baduzue, gero, ebaluazio prozesuan ere, bi ekartu beharko duzuela parte. Nola antolatzen duzue? Bai, hor elkartzen gaz, astero, bai, astero. Egun batien, ikasleen jarraipen edo sektorea sektore ditzen dioguna, bai. Horretan, elkartzen ga, gelatik, bueno, tutoriek elkartzen gaz. Uh-huh. Aztien behin, aztero, bai. Bai. Eta gero horrez gain, baiten dugu ebalazinoren erdin guruen edo, bai, gutxi gora bera, horia espezifikuek eta gelatik pasatzen garen guztixek. Guztixek. Elkartzen gaz, ikaslietaz hitz egiteko, bai. Koordinatu, bueno, koordinatzen gara, bai, ba, saiatzen gara astean behin ez bada, ba, amabostero behin, da gero elkarren onduan gaude hemen, eta orduan, ba, sarritan komentatzen dugu, ba, gelan zer, eta, bueno, olako gauzak, ba, askotan hitz egiten dugu. Lehen esan duguna, bion koordinazioarekin eta ja denpora dara mogu, eta zerbait ez badakit ez duen espado menperatzen momentuan, izaskuneri galdetu edo ikaslei esan, bueno, ba, itxaron pixkatxua tontxe argituko dugu, eta hori. Ikasleek nahi dutena da, oza, laguntza jasotzea. Bueno, igual ez daukagu ikasle guztiak banan-banan kontrolauta, baina ikasleek gehienak, oza, eurak euren artean dauz kontrolauta, esan nahi dut, bale. Nik guk markatzen badugu, oza, on arte egin behar da, harik eta hau, eta hau, oza, eurak euren artean laguntzen dira, lehen aipatu duguna, ez? Eurak euren artean laguntzen dira. Eta ba, batzuk argi daukate, igual guri deitu baino lehenago, ba, eurak euren artean hitz egiten dutela, topatzen dutela. Bai. Hombre, niri bigarren irakaslea sartzen dena be bai, sarritan, osa, laguntzen duz neuri, osa, gelan regulatzera, osa, lagundu egiten digula bigarren irakasle horrek, et ba, gauza askotan. Niretza da beste lasaitasun bat. Da beste lasaitasun bat, ze badakit, osa, ikasle, berak lagunduko duztala ikasleekin, osa, gauzak gehiago egiten. Osa, lan gehiago egiten zen arlokoa, baina bebai, osa, taldeko lana, eta ondo funtzionatzea, eta parte hartzea, eta egitea, eta elkarri laguntzea, eta konpartitzea, eta, bueno, olako gauzetan. Eta ni badakit, bera badator, ba, bion artean gehiago egingo dugula. Ez da azterketa batekin neurtzeko, imaginatzen dut. Osea, ebaluatzeko prozedura ezberdina izango da zeuentzako. Bai, alde batetik behak eta pistak. Badagoz behak eta pistak, edo badagoz informeak. Eta gero ja, ba, boletine, etxera doiena. Hori da. Gura zuentzat. Eta behak eta pista horietan zer da kontuan hartzen duzuena ikaslea gero baloratzeko edo ebaluatzeko? Bueno, horrek ikusten da, ea lan metodoaz oinarritu egiten den lan egiteko, ea dakien zetan dabilen, zer lortu nahian dabilen, edukinaren prozesua barneratzen duian, eta gero jarrerak. Eta beraien jarrerak. Jarrerak. Gure ikastetxean planteamendua, bai, bueno, horrekin lotuta da, daukauzen giza baliabide guztiak, bai, alba da, gela barrura. Alde neurrian behintzat, eta holan sartzen ditugu, bat petea bebai aurten, eta arratsaldeko saioetan, pixkatxoatu bal, konfliktiboak edo nekatuago gagoz daude, eta hori, ba, liburuteiko monitoreak, bebai, ba, eskaintzen diegu, ja, gela barrura sartuko ete ziren, eta Europa sartzen dira eta bai, bera programa ona dala, ba ikusten dalako. A ber, gure ebaluaketa saioetan ikusten da aurrerakuntza bat eta hori nahi dugu. A ber, nik nire helburua zein da mezu moduan, nire gazteak ikastea, ez da? Gazte guztiak ikastea. Orduan, hori helburua bada, ipiniko doaz nidekoa zen arma guztiak edo gauza guztiak hori aurrera eramateko. Ondo badoaz klasean. Notak gero eta aputxet hobeagoa badira. Horrek minimoak
minimoak ondo dauz egitea, jo, baina putxuet gorautxu hau emoten badotzu minimoari, basko sobeto. Orduan, guk antolakuntza uste dut ona egin dugula, alegin dugara, gero geure borondatez ematen dugu ordu batzuk, bai zuzendaritzakoak eta bai mintegika, ba hori aurrera emateko. Kentzen dozkula hori horrek orduak, nik ez dut esango ez dugula egingo. Ze sinestun dugulez ondo doala, hombre, ba, gu, meizu batentzat gauza ondo badoa, ba egingo dut ala edo ola. Baina klaro, laguntza apur betetxue, ba putxue, positxo egongo gara. Super kompotente. Con poco, mucho. Nire ustez, hori idea daukat, ezke hemen idea txipa bere aldatu inberda. Irudiak ikusten? Bai, zer? Ba, irudi hauek ikusten eta lehen sorkundeke aipatu dauen ikasle guztiak atendituak izatearen hori, ez da? Burura jatorte beti, aspaldidanik, ez da, kezka hori izan dugula, ikasleak atendituak izan daitezela, gustora sentitu daitezela, nola egin ikasle horiek aurrera egiteko, eta ba, bere inguru natural horretan, ez da? Orduan, bigarren irakaslea gelan sartuta, gelako laguntzaile moduan bihurtzen da, ez da? Ez da ikasle konkretu batzuen erreferentea, modu natural baten gelako partaide bihurtzen da, honek rekursoak rentabilizatzen laguntzen daube bai, eta ikasleak, edozein ikaslek, laguntza behar dezaken edozein pertsonak bezala, gu geuk helduok ere, askotan edozein momentutan behar izan dugun moduan, ba, ikasleak han hurbil daukate figura bat, bigarren figura bat, laguntza hori eskaintzeko edo eskatzeko baita, ez da? Edo nori. Bai. Beraz, Zurkunde eta Gema badugu txartu ulertu nolabait, hau izan daiteke geletan daukagun anistasunari erantzuteko beste modu bat. Anistasuna toki guztietan daukagu. Gainera, hainbat tokitan gauza onbat lez baloratzen da, ez da bioanistasuna eta horrelako gauzak. Eta gure lanean batzutan aitzaki bat izan daiteke. Ez da, ez da, daukagun anistasunarekin, zuek zelan baloratzen duzu hori, anistasuna norberaren individualizazio prozesuari erantzuteko forma egokia izan daiteke hau? Nik uste baietz, ez da zeuk esan duzu, anistasun itzela daukagu ikastetxeetan geroz eta handiago guk eta hemen gagozen denok, ez da, dano gara horren konstiente eta danontzako kezka izaten da orduan. Gure planteamendu honek nik uste dut bai erantzuten duela ba hori, anistasun horri, ez da. Alde batetik egin duguna izan da, ba irakaslearen figura bikoiztu, eta horrek beti laguntzen du, ez da. Baina ez da bakarrik hori, ez da bi irakasle gela barruan sartzen direla eta dana dagoela. Guk uste dugu bi irakasle sartzen direnean hor, lan metodologiak be, igual aldaketa bat komenigarri ikusten dugu, eta guk lan taldeka jartzen ditugu hemen bideoan ikusi dugun modura, ez da. Eta bai, anistasun handia, baina anistasun horren atzean bebai badakigu ikasleen gaitasuna dago zela. Anitzak dira, baina gaitasunape anitza dira. Eta horrela talde txikitan ikuste dut, gaitasun horrek erakusteko agerian gelditzeko aukera ematen zaiela ikaslei. Ba, bata bosera maleona delako, edo beste bat, ba, kuadernoan txukun delako, ba, talde txiki horretan izan alda, beste entzako eredugarri, ez da? Edo momentu baten, ba, ez dakit, el bruto de klase esan dut izu, gaizu, kepa, venga, espabila, basilanean, bai? Eta horretarako orduan, hori talde txiki horretan euren gaitasun horrek agerian jartzea euren autoestimurako oso positiboa da. Eta talde txikitan jarrita guk ikusten dugu baita lortzen dugun beste gauza da denek antzeko zeregina egitea, ez da?
Eta lehen esaten genuen desberdinketak berriro be lentzea, bai. Ba, galdera batzuk baditu uste, ba, horren erantzuna, dana bilatu behar dute. Bakoitza bere iritzi eman, baina gero adostu, eta adostutakoa idatzi urduan. Tal lan dinamika horretan, ba, behin sartzen direnean, elkar respetatzen ikusten dut, eta beste hainbat, kompetentzia lantzea lortzen dugu. Bai, beste gauzatxo bat lortzen duguna, bai, ez da hemen aipatu, baina lehen begok esan dokoarekin, taldekatzonek ez dira kasualitatez sortu, bai, ba, hemen ikusitakoa, bai, Izaskun eta biok antolatutakoa da, eta evaluazio, mantentzen da, eta gero, ba, evaluazio bukaeran balorazio egiten dugu, eta euren esku izten dugu guk, ba, bueno, ba, ea zer moduz lan taldea, eta ea nahiko luketen, ba, bueno, lankidetza lan talde txoiek aldatzea edo, bai, hau bigarren DBH-ko talde bat izan da, guk hiru ditugu, bigarren DBH-en, eta aurreko balazioan bik, ba, talde berdina jarraitu nahi zuten, urreko balazioan ere, batek eskatu du, aldaketa. Orduan, ba, bueno, ba, lan talde heterogeneoiek antolatuta egiten duguna da, nik uste dut, euren gelako potentziala be, multiplikatu eta nik koiztu ez da. Baina malgutasunaz baite jotzen duzu ere, bai. Bai, dudarik ez. Gero, bestaldetik ikusi egin dugu, bi irakasle sartzen direla gelan, eta segurazki, gutariko gehienok, eta ez dut esaten danok, ze bigarren irakasle bat sartzeak hainbat geletan, pues igual suposatzen du agerian usten ditugula egiten ditugun gauza, baina, bueno, suposatuko dugu, gehienok nahi dugula bigarren irakasle bat gelan, baina ez da, sartu sartzearen. Zu lehen Gema esan duzu, bigarren irakaslea gelan sartzeko, nola bai lehenengo eta behin, irizpide batzuk markatu behar direla. Hau da, jakin behar dute biek zertarako dauden. Hau da, zein den bakoitzaren eskuarmena. Eta horrek suposatzen du, lehen bidean ikusten genuen, koordinazioa. Lehenago eta geroago. Eta, klar, horrekin kontatu behar dugu baitere, denborarekin. Denbora da, askotan gure lanean ipintzen dugu, maiganean ipintzen dugun, pues beste arazo bat, ez daukagu denborarik, ez daukagu denborarik. Zuek Gema zelan kudeatzen duzu hori guztia. Bai. Bueno, zuk esan duzuna, koordinazioa ezinbestekoa da, ez da gela baten sartu sartzearen. Horrek behar du modu koordinatu baten lan egitea, horrek eskolaren estiloa ere markatzen dau pixkat, eta zuzendaritza taldeak ordutegiak egiterakoan kontuan hartu behar duen aspektua da, ez da? Bueno, gure eskolan bi momentu ezberdinetan bideoan beha ipatu da egiten da koordinazio hori. Batetik, saioak prestatzeko ordu lektiboen barruan irakasleek badauzkate saioak hori aurrera eroateko eta gero egin ostean ebaluatzeko ikasleen jarraipena egiteko ikusteko ia laguntza horien nondik norakoak zehaztu behar diren badago beste koordinazio saio bat. Guk fizikoki eskolan zuzenean inzitu egiten dugu ez da, baina bueno, badauz beste ikastetxe batzuk intraneten bidez eta ja beste teknika batzuk. Teknologia berriak. Guretzat berriak. Guretzat berriak. Horiek erabiliz koordinazioak aurrera ematen dituztenak, ez da. Baina bueno, azken finean adostu behar ditugu gure eskuarmenak, gu gela baten bigarren irakaslea sartzen garenean, gure eskuarmenak adostu behar ditugu, jarrerak eta arauak nolabait bateratu egin behar duguz. Bueno, baina bakoitzak bere estiloari... Ebaluazioarekin ere lotuta doa, koordinazio hori ere bai, ez da? Bai. Neurri handi baten behintzat. Hori, bai. Bideoan ere aipatu da, eta ikasleen jarraipena egiteko, ebaluazioa egiteko, badu koordinazioaren bigarren komponente horrek esera... guardietan edo, bueno, esklusiba saioetan edo egiten da jarraipen hori, ez da? Baina hor gero baita den ikuste dut kontutan hartu beharko genukela edo onela iruditzen zaite, bai zuek ni, bueno, horretan ez naiz aritu, noiz behinka bai, bi irakasle esatu izan gara, baina gehiago orain ikasketa kooperatiboan, baina ebaluatzen duguna eta entzun dudanagatik eta guk egiten dugunagatik, ero saiatzen garen hortatik, ez da nota soil bat ipintzea, ez? Nolabait, esan dugu beti, ikaslari markatu diogula nora bide bat, esan diogu zer egin behar duen, nora iritsi behar den, eta orduan, hasierati bukaerarainoko prozesu hori, nolabait, saiatzen gara ebaluatzen, ez? Dugu, bueno, ba, gai da,
Eta ebaluazio hori ez da bakarrik irakasle ona eta ikasleena, edo irakasleak ikasleari egiten diona, ikasleak ikasleari berari bere buruari egiten dio, taldeari egiten dio, eta zergatik ez ez, baita ere, ba, bueno, ba, irakasleari egiten dio, asetasunik ez da bat pasatzen zaionean, eta gustora dagoen, edo ados, edo argi, azaldu izkionean gauza horiek. Guk bi euskarri erabiltzen ditugu, alde batetik lana egiterakoan, beraiek beraien burua ebaluatu dezaten, edo jakin dezaten nun dauden, lehen aitzatu dudan iru minutuko teknika, eta hori da, bueno, ba, atxeden txikito bat egin, iru minutukoa, eta esan ongi goaz, ez goaz, edo ongi noa, ez noa, eta bestalde batetikan kontrol zerrenda bat, non adierazten zaion zer egin behar duen, eta urrats bakoitzean zer behatu behar duen, eta zer eduki behar duen bere lanean. Eta bi esparrutan ikasi behar duen, ez? Ikas irakasten, ikas prozesoretan eta bestalde batetikan elkar lanean ikasi behar duen, ez? Baita ere prozesu horretan ikasi duen, eman duen, eta lehen sorkuntek esan duen bezala, bakoitzak taldean badu bere papela, eta hemen beraria zenbaten zaio bakoitzari, taldea urte guztirako baldin bada ere, ba, txandatuz joango da izaten idazkari, koordinatzaile, laguntzaile, material arduradun, baita ere bere lan horretan, lana behar den bezala bete duen ez duen, eta besteek ere nola ikusi duten. Orduan, prozesuak nola baitez, bizitzan gero beharko dituenak edo nola bait, hortan ebaluatuko dutenak. Beraz bego, ez badut txartu lertu, han ebaluazioa zitze egiten duzunean, zar genezaken hiru kontzeptu desberdin, ez da, ebaluazioa berak, ikasleak egiten duen autoebaluazioa, eta taldean egiten den koebaluazio hori orduan, hiru maila desberdin, beraz, ikasleak partaideak dira euren ebaluazio prozesuan. Momentu guztietan badakite zer egin dudan, zer falta zaidan. Eta oso importantea iruditzen zaie, euren nolabait hobekuntza hori adieraztea. Eta lehengo galdera egiten dutena da, hasi ginean egun honetan, noski berriz hartzen dutez, proiektuan ari banaiz, lana epe luzekoa da, bajo dezagun hileterdikoa, eta orduan egiten dutena da, bueno, hileterdi atzera begiratu, zer nekien, eta zer dakit, eta banan-banan galdetu. Abanik gehiago dakit, baina, posibidea. Orduan gehiago dakite, prozesu horretan edo, andereinoak esan duen hortan nik egin dut aurrera, beraz? Eta konsciente dira. Konsciente dira. Eta hori importantea da. Nik orain ebaluazioa aipatzen duzula eta ja ikasleen emaitzak eta galdetuko nizueke Lauroi, igual Josu eta Xabierrekin berbetan hasi baino lehen. Nolabait zuek zuen eguneroko praktikan, zuen ikasleen kompetentzien barneratze prozesu horretan zen nolako hobekuntzak nabaritu dituzue, ez? Eta eraberean ere sarean egoteak zer suposatu duzuentzako bideo honetan, bai? Ez dakit nora animatzen dan. Bai. Nik uste, ikaskuntza kooperatiboa lau zutabe garrantzitsuetan oinarritzen dela, ez? Bata da, ikasle guztiak taldeko parteide direla eta ala sentitzen direla. Zergatik, ba, taldearen azken lana, taldekide guztien lanaren emaitza delako. Gero, beste zutabe bat aipatuko nuke, ikaslea, azalpenak jasetzen dituen entzule xume bat izatetik, azalpenak ematen dituen ikasle aktibo izatera pasatzen dela. Eta ikaskuntza kooperatiboan prozedura dira garrantzizkoenak. Ez, ikasleak hausnartu egin behar du, hausnartutakoa azaldu egin behar du, azaldutakoa arrazoitu egin behar du, eta arrazoitutakoa besteken adostu, ba, egin beharreko lana egiteko. Azkenengo emaitzera egiteko. Hori da, horrekin motivazioa ere barne ezartuko genuke. Hori da. Badaki zertarako egiten dituen gauzak. Hori da. Eta baita ere garrantzizkoa da, erabiltzen duten hizkuntza beraien hizkuntza dela. Beraien hizkuntza da. Ez? Beraiek
adibideak buruketa bat ematen zaienean eta buruketa ondo ulertzen duen batek bestei jakinarazi berdienen azaldu berdienean berak bere hizkuntza eta taldekiden hizkuntza eta nolabait ere motivazioa eta parte hartzea desberdina da, ez da irakaslea azalpenak ematen ari dena bere ikaskidea baizik. Bai, horre bideoan ere ikusten. Eta honetan ere importantea da ba gehien ikasten duena azalpenak ematen dituena da. Ez azalpenak jasotzen dituena baino. Zeren azalpenak emate horretan baliabide, adibide, estrategi desberdinak aurkitu behar izaten dituelako berak hain errez ulertu duena bestei, besteek ulertu dezaten. Bestei jakinarazteko. Eta hori ez, areto hau adibidetzat hartuta nik uste ikaskuntza kooperatiboko metodologiaren bidez, garrantzizkoena ez da Euskal Herriko Unibertsitateko areto bizkaia nun dago jakitea, nola iritsi honera. Nik uste hori dela metodologia honen garrantzizkoena. Bueno, zuk beste galdera bat induzu. Bai, nik sarea ere aipatu dut, kasu honetan. Horri heldu nahi diot. Bueno, sare kontuetan aspaldi, gure eskolan behintzat aspaldi gabiltza, urtea dira, Amara Berri sistemako sareko partaidea garela, eta gero beranduxeago kalitatea hezkuntzan, egun hauetan ona dakarkigun hau dala eta sare honetako partaidea garela, ez da? Eta, bueno, nik esan dezakedana da, guri behintzat sareak laguntasuna, babesa eta indarra, hori eman digu, ez da? Beti be hor daukazu norbaitzuk, non bere esperientzien berri eman dezaketenak, zalantzak argitzen lagundu dezaketenak, eta konpartitzeko guneak dira, ez da? Azken baten, era, bueno, kooperatibo baten ere, talde lanean lan egitera laguntzen gaituen bide bat da, sarea, ez da? Eta, bueno, segaitik ez beste batzui ere, gure gandik, gure esperientzien berri emotea ere, bueno, gratifikantea. Gratifikantea da, dudari gabe. Bai, ustot. Ezer gutxi ez da, gehitzeko Jaimak esan da benari, sarea da, babesa eta laguntza. Eta erronka barriren bat daukogunean, horri aurre egiteko indarra ez da. Dano dakigu, gure edozein jardunean, ziurrago sentitzen garela, inguruko apeantzerako zereginetan badabiltza, angerako kezka badaute, eta sareko partaide garen neurrian, hor beti dago norbait esku bat botatzeko edo argistatzeko, ez da. Nik, momentu honetan ikusten dudana da, guri gustatuko litzaigukela, hori gure praktika honek bestekin konpartitzea. Hor begok aipatu du, berak igual ez sakonki, ez da, baina bere ikastetxean be, bi irakasle gela barruan jarduna badagoela, orduan, euren gandik ikasi baita. Bai, beti beho betzeko asmoz, orduan, badakigu, sareko partaide dira zen einean, harreman hori edo hori bideragarriagoa dela, era honetan, ez da? Nola baite, ekintza bera konpartitzen dugun einean, jakintza ere, egiteko moduak, baliabideak, estrategiak eta bar konpartitzeak, aberastu egiten gaitu, ez da, nola baita. Behin ez dakit, non, birakurri edo, etzu nuen esaldi bat, que nadie sabe más que todos juntos, ez da? Eta ezken finean, sareak albideratzen dauena edo errasten dauena da hori, ez da? Pues bueno, danok jakin dakiguna maiganean ipini, partekatu, eta aldugun neurrian, elkarri emon eta lagundu besterik ez.